Gaur, suposatzen dut guztiok dakizuela, gurekin daukagula Miren eta Txani. Biak dira, azken erromantikoak filmaren zeharkako edo zuzeneko protagonistak, eta azken aldian nik uste dut, aiaraldean zinemari dagokionez urrezko aro batean gaudenez, bai ez diren lanagatik, hemen filme asko grabatzen ari direlako, ointxe bertan ere, daukagu hortik Sakamantekas, David Perez Ainuarekin ere. Oso egokia iruditu zaigu zuekin solasalditxo bat izatea, eta gero tartetxo bat badugu, zuei ere pasako dizuegu mikroa, baina ezin dugu ezer bermatu, ze 8:00 amaitu behar dugu, baina zaituko gara arintzen. Eta lehenengo galdera, Txanirentzat izango da. Txanik, Los Últimos Románticos idatzi zuenean, nik uste dut bere azkenengo ideia zela zinemara helduko zela, azaroan 15-ean heldu zen ofizialki. Ez da ekintza askoko filma, nahiko barrura begirako filma da. Aipatu zizutenean filme bat izango zela, aintzat hartuta hori guztia, nola hartu zenuen? Beldur apur bat zenuen emaitzari zegokionez, edo nola hartu zenuen? Kaixo arratsaldeon, beti gustatzen zaite Laudiora etortzea eta faktoria da ere bai, baina oso urduri jartzen naiz Laudion bereziki, oso raro egiten zait publikoari begiratzea eta ia aurpegi osoak ezagunak izatea. Hurrengoan agian kezkan egin dezakegu. Kezkan okerrago, eta kezkan gehiago nago. Hartu nuen harriduraz, hori da nik uste hitzarik garrantzituena edo egokiena, harritu ninduan asko eskaintzak. Enuen espero, zuke aipatu duzunez novela, novelan bakarrik ez da asko daude eta ez dago akzio gehiegi, eta enuen espero. Baina gero urduritasunez ez nuen hartu ere ez, lasai oso arraroa da, batzutan ez dakigu nolakoa garen, zein reakzioak izango dugun edo ditugun une horiek heldu arte. Eta egia esan, prozesu osoan zehar oso lasai izan naiz, oso lasai, eta pozik, eta arraro puntu horrekin beti, arraro egiten zitzaidalako, baina pozik eta lasai. Eta Miren hilengo galdera apur bat ataka batean jartzeko, paper hau egiteko aukera sortu baino lehen, bazenuen eleberria irakurrita, hori izan zen gero? Arratsalde guztia, hasiera polita. Eta nola erabaki zenuen, naiz eta ez irakurri, nola erabaki zenuen proiektu honetan buru belarri sartzea? Erabaki baino, azkenean ni casting bateko gonbidapena egin zidaten, eta aktore bezala ikusi nunean baita ere ze personaje zen, eta orokorrean casting baterako aukera daukazunean buru belarri sartzen gara lanean, ez? Eta orduan, casting hori aurrera joan zen, Davidekin egon ginean, igual 3 bizpahiru pase egin genituen, eta pase bakoitzan igual 2 orduko lana, ez da ohizkoa hori, ez da ohikoa. Eta azkenean lortu nun papera, eta nire egon pentsatzen, gaini idazlea hemengoa da hurbil patxamamari eskatzen, papera etortzeko, ze oso ederra zen. Gero, casting prozesuan irakurri nuen novela, eta asko gustatu zitzaidan, bai gidoia eta baita novela ere bai. Txani, idazlea zara, gainera liburu hau gazteleraz idatzi zenuen, hitza eta hizkuntza da lana beza, da tresna, baina Los Últimos Románticos bilakatu zen azken erromantikoak. Nola hartu zenuen aldaketa hori, hizkuntza nagusiaren? Ia, gauza berbera erantzun behar dizut, pozik eta lasai berriro ere, hori horrela izango zela azaldu zidaten eta gustatu zitzaidan. Gustatzen zait gainera, ez dakit, ekarpen oso humilaz eta azkenean ni prozesutik kanpo, filmetik kanpo izan naiz, baina ekarpen hori, ez dakit egitea, euskal kulturara postu ninduan ere eta posten nau, eta espero dut ez dut uste doblatuko dutenik, baina gustatzen zait zinema aretotan, bai Tenerifen edo Santiagon edo ez dakit non, Malagan, euskara entzutea gure, esango dut gure pelikulari esker. Eta Miren, zure kasuan, azkenen romantikoak filmak ez dauka, agian liburuaren derrigorrez, baino akzio gehiago dauka,
baina ez da akzio bat holan jende asko ere barnebiltzen duena, filme osoaren pisua zure gain erortzen da. Lehen esan zenuen, ez? Patxamamari eskatu zeniola papera, baina gero paper horrek exigentzia handia dauka zure lanari dagokionez. Nola eraman duzu ardura hori? Egia esan, Patxamamari eskatu nion, da gero jasotzerakoan pixkatako jonatu nintzen, baina gogo askoz hartu nuen. Ze nik igual antzerkian eskarmentu handiagoa izan dut prozesu sakonetan edo pertsonai ez dakit nola esan, interesgarriagoetan, ez? Eta audiovisualetan lan egitea askotan aktorentzako da, zuk lana lortzen duzu, baina igual 2 egunetako rodaia dituzu edo 3, eta askotan gogotsu gaude sorkuntza prozesu sakon batean sartzeko. Eta orduan kasu honetan hori izan zen, hasieratik bukaerara bizi ahal izan nuen horrelako sorkuntza prozesu sakon bat, ez? Eta sentitzen duzu beldur punto bat, baina era berean gogo asko, erronkari aurre egiteko. Eta niretzako izan da oso interesgarria egia da, Txanik dioen bezala, zure burua ezagutu zoaz, esperientziak datozen ahala, ez? Eta hasian zan, lehenengo aldia da horrelako bizipen bat bizi behar dudana, baina era berean ni aktorea naiz, 19 urte dituenetik, orduan zure ofizio egiten ikusten zara beste behin ere, ez? Eta egokitzen kontestu berri horretara. Eta izan da prozesu bat potentea, nekatu gara askotan, ze ordu asko sartu ditugu, baina ez da izan gogorra, eta horre esatezu, batzutan ematen du esperientziak emaitza honak izateko izan bergera super gogorrak, eta ez... Bueno, estena batzuk bade izan behar, ez da. Prozesua bera egiteak, zaintza askoko prozesu bat izan da, eta posible da lan egin, zaintza batean eta exigentzia artistiko batekin, posible da. Orduan izan da oso ederra. Zaintza esaten duzunean, zure etxean, edo zein zentzuan esaten duzu? Hombre, baina ipatzen duzula etxea, horre bai, ze behar dezu olako plan familiar oso bat, ez? Baina zaintza zuzendariaren aldetikan, hasteko, zeren, klaro, nik pentsatu nuen, Davidekin ordu asko sartu genituen, ordu askotan dago personaje hor, eta tratu bazan une oro, zen zaude, bazegoan zaintza humano hori, eta gero exigentzia artistikoat igual, sekuentzia bakoitza, 11 aldiz errepikatzen, da pam, berak nahi zuen hori lortu arte, ez? Orduan, zaintza zentzu hortan, ez, humanoan. Bai. Eta Txani, zuk izan duzu lehenengo aldiz antzesle bizipena. Agian, ez daki jende askok ikusi duen filma, baina agian ez zaitu ikusi. Eta ez nau ikusiko, hain erraz. Bere kogote marabillosa. Kogotea hori da, gertzen da hori, baino ez. Bueno, banekien, zaila zela, ofizioa. Baina, han sartuta are gehiago, osea, claro, niri pasatu zizkidaten 3 esaldi edo 5 esaldi, ez daki 2, ez daki. Eta ikasi nuen, buru belarri ondo auskatzeko, eta ja horrekin ni lasai. Eta heldu nintzenean errodajera, konturatzen zara ez dela bakarri zer esaten duzuna, baizik eta ere oso garrantzitsua da nola mugitzen zaren, zer egiten duzun eskuekin, nola begiratzen duzun, hori gauza guztia ni, ahaztuta nituen une horretan. Eta bueno, gainera, aurrean nor eta miren neukan gainera, osea... Baina tanden mona ingenun. Bueno, super tanden. Eta ondo pasatu nuen, eta ikasi nuen, baina gero bukatu nuenean, pizka bat amutu nintzen, eta pentsatu nuen izango zela disruptiboa pelikula ikusterakoan, hau da. Egongo nintzela agian adi egi, nire irrupzioarekin. Eta Davidek ez zidan ezer esan, baina pelikula ikusi nuenean, hori kogotea baino ez zait ikusten eta asko hobeto. Orduan adi egon zaitezte Mercedes Goya, sarirarako, actriz revelación eta abar, eta mejor kogote agian bai. Bueno, kategoria berria sortu beharko dut. Miren, zure pertsonaiak, ez dauka zer ikusi handirik zure izaerarekin, pertsonaia da, pertsona geldoa, barrura begira, zuzala nahiko energikoa. Nola landu zenuen pertsonaia, niri gertatu zitzaidan ikusi nuela filma, eta zu ikustean, pentsatzen ari nintzela pertsona batean izen abizenekin. Eta ateratzean, laudiko jende gehiagorekin topa gehin nuen, ez genuen pentsatu pertsona berarengan, baina gauza bera esan zidaten, nik ikusi nuen pentsatu ere pertsona bat nahiko horrelakoa dela, ez dakite,
zuk ere abizena jarri zenizkion pertsonaiari edo sorkuntza bat izan zen? Enizkion jarri abizenak, ez, enaukan persona fijo bat. Izan zen jutia ulertzen bera, izan zen oso lan polita, zeren denbora bagenuen aldez aurretikan, eta gero Davidek, zuzendariak, ensaioa asko egin zituen. Eta berak nahizun, rodatzen hasi ginenerako ja, estena guztiak ja, bizi izatea, ez? Pertsonaje txikienekin ere bai. Eta alde batetik izan zen, lan handia egin genuen pertsonaiaren ulermenean gidoilariarekin, zuzendariarekin, egia da guk ez genuela kontakturik eduki, zero, oza, gerora ezagutu ginen, hori ere marabilloso izan zen. Bai. Askotan dago, bueno, ezagutuko zinean zen, zero. Bai. Biak oso pantxa. Eta hemen gertu, gainera. Bai, oso gertu, baina zer ez. Eta, baina, bueno, ez zan beharrez, polita izango zen, baina egia ez genuela egin. Eta gero izan zen hori, aktorearen barneko lan bat egitea baita ere. Nire helburuetako bat ere bai izan, pentsatzea, bueno, rodaje egunera iristen naizenerako, nolabait nik ja biziak izan behar ditut Iruneren etxe hori. Zer dan Irunerentzako bere amaren gelogela. Zer dan Irunerentzako balkoia ikusten dituenean eukalipto guztiak aurrean. Zer da beretzako egotea salan botata ziloian bizilagunak entzuten dituen bitartean garrasika, ez? Orduan egiten duzu lanketa bat iruditegi baten bitartez aktore bezala sostengatzeko gero fisikalidade bat edo pentsamendu bat. Eta askotan zertan zaude pentsatzen, horrek ja aurpegi bat ematen dizu edo egoteko modu bat, ez? Eta zan lantzea bere barne mundu hori ze asko dauka Irunek. Barne mundu asko. Eta hori ez jakintasun osotik. Nolakoa da iruditegi hori eraikitzea, Irune ez dakizen bat oruz izatea egunero, eta gero etxera joatea. Zure etxekoek nabaritzen dute Irune sartu dela atetik, edo ez, edo bukatzen denean filma desagertzen da etxegabetzen duzu Irune, edo... Nik orain dakat bi urteko alaba bat, Izarrek ezagutzen duela, gainera Lea, eta esaten ziaten, ama izan berri urte bateko alabakin ze zaila, o tal. Todo lo contrario, oso ondo. Zan aterrizaje bat, marabillosua. Ordu nik lan iten nun, edo etxian, edo rodajian, eta gero, pum, zeon Lea, geistentziala perfecto, eta ja, hortxe zeunden. Orduan oso ondo, zentzu hortan. Ez dutola arrastatu, gero igual, elkarrizetan batean ikusi, nire arpegia rodajian zer, eta esaten un, ostras. Hortxe ere bada, o personaje, igual, arpegia tristio, o erorio, lo que sea, ez? Txani, eta nola geratu zara filma ikusi ondoren? Pozik geratu zara, ze sentsazio, aparte zure paperarekin liburatutaz geratzez gain, Bai. Ze gehiago? Ez asko gustatu zait, oso ondo mantentzen du novelaren arima, eta hori zen eretzat garrantzitsuena. Gauza batzuk beste eremu batera eroan dut eta normala iruditzen zaiz, eta klaro, hori pentsamenduak, hausnarketak Irunerenak dio, Klaro, hori ez da zinematografikoa, orduan eremu fisikoago batera eroan dute, dantzara, ebanasarre, jitazo, bueno, beste gauza fisiko bat dago, fisikoagoa, ez da. Baina arima berbera da, hauskortasuna, bakardadea, hori dena oso ondo dago islatuta, Davidek sensibilitate oso berezia dauka, eta hori zen niri importatzen zitzaidana, eta benetan asko gustatu zaite emaitza. Eta gero orain gertatuko zait gauza bat, Irunengan pentsatzerakoan niri Mirenen aurpegia etorriko zait, ja niretzat Irune, hau prozesu ere nahiko zoroa da. Niretzat Irune da Mirenen aurpegia duen pertsonaia, ezta? Hain gustatu zaite Mirenek egin duen lana. Eta zu Miren, ikusi duzu filma, zelan geratu zara zure lanarekin? Prozesu bat izan da, askotan esaten da igual aktorei gure burua ikustea asko kostatzen zaigula. Eta ni nahiko benevolentea naiz nire buruarekin askotan, baina jarri nuna, ia jatak hau, hasian ezin nun. Oso zaila, denbora guztian agertzen da, eta nire burua epaitzen egon, da igual zuzentzen, hau ingo nuke ez dakin nola, hau beste gola, ez? Lehenengo visionada oso zaila izan zen. Eta gero izan zen, miren, utzi zazu epailia hor txokuan, eta ikusi pelikula, hemen pelikula bat proposatu du zuzendari batek, eta lortu nun ariketa hori egitea, eta pixkat zurrunbilo hori utzi nun da,
hasi nintzen sartzen mundu hortan, da ulertzen, eta zenbat eta gehiago ikusi, gero eta gehiago gustatzen zait. Orduan guztua nahi oso konten hau. Zenbatan ez ikusi zua? 5. Joder. Baina ja, Txani, aipatu duzu, zure parte hartzea filman berez, nahiko apala da, agertzen zara horre nolabait kameo bat egiten, baina gero ekoizpen prozesuan, gidoi prozesuan eta bar, zein izan da zure parte hartzea, nahiz eta badakit, zein den erantzuna? Ez nuen parte hartu. Eskaini zidaten gidoia irakurtzea, baina nahiago nuen uko egitea eskaintzari. Zenetan nuen ikusten logikari gidoia irakurtzeari egia esan. Gustatzen bazitzaidan, perfecto eta ados ez banengoen, klaro, ezke galdetzen nion ni ere neure buruari. Eta ez bazaizu gustatzen egingo duzu orain. Ja, kontratuak dira sinatzen ditugu gauza batzuk eta eskubideak saldu genituen orduan. Ni pentsatu nuen Marina Pares ni baino, eta David, ni baino hobeak dira, hori da euren lana, novelak eta gidoiak ez dira gauza berbera. Eta, pentsatu nuen hori ez irakurtzea, orduan zein izan den nire harremana ez dakit. Egon naiz, rodajean, Davidekin hitz egin du pilo bat, baina agian komentatu genuen behin Donostian Euskadi Irratian uste dut, eta ez da txantxa, Davidekin hitz egin dudala gehiago txirrindularitzari buruz, benetan oso zaleak garelako biok, bai, benetan, eta joan ginen turra ikustera, eta harremana, egin gara lagunak, baina pelikula betiz, eta mirenekin ez dakit, agian da nire izaera ere, como errespetuarekin zerikusia dauka. Ez dut sartu nahi, egin ezazue, zuek jakingo duzu eta zuek badakizue gauza hauek oso ondo egiten, orduan, ni beti prez, ez dakit, edozein zalantza puntuala edo zein gauzarako, baina hori oso kanpotik ikusi du oso modu erosoan. Ja, aipatu duzula gidoia, ez dugu spoilerrik egingo, badazpadarien batek ez du ikusi, baina egia da, tentsioa eta gatazka sartzeko bide bat hautatzen duela gidoiak, eta horrek ez daukala zerikusi handirik liburuarekin. Zelan dago zure ustez, orduan gehiago sakondu gabe, zelan dago zure ustez liburuaren arima jasota, liburuan agertzen ez den trama horretan? Ondo, eta beharrezkoa da, komizidadea agian novelan erregistro soziat bat daukat, eta pelikulan beste bat da, baina, klaro, ezin zen zegoen bezala kontatu istorioa. Orduan, pozik gainera, gehien gustatzen zaidan eszena, oso potentea da, naiz oso originala, baina ez dago nire liburuan. Da, pelikularen gauza bat, ez dut kontatuko zein ikusi badozue, oso ikusgarria da eszena hori, eta hori ez dago, nik ez nuen hori idatzi. Bueno, Philip K. Dick gertatu zitzaion Blade Runnerrekin, zure liburuarekin. Bai, Bai. Hala, mira. Adaptazioaren gaia melodramatikoa da, kriston arazoak egon dira, idazle eta zinemegileen artean oso historio dramatikoa den hori, askotan, beste batzuetan ez, baina askotan oso gaizki bukatu dira gauzak. Ez da, kasu honetan horrela izan. Eta detaile polita daude ere pelikulan, nik idatzi ez ditudanak. Irunik egiten ditu adibidez Lore Ramos de Flores, paper higienikoarekin eta hori, eta gertatzen da gauza bat historioan, eta bera jartzen dituan loreak. Eta novelan ez dago hori ere ez, eta ikusi nuenean pentsatu nuen, haize ideia ona, zergatik nuen hori erabili. Simbolismoa, bekatxe porreta. Simbolismo eta ez zeukan logika osoa hori egitea. Hori ez nuen idatzi ere ez. Ondo. Miren, lehen, uste dut, Txanik azaldu duela, ez? Mantendu duzuela apur bat distantzia, filma grabatu bitartean. Txanik
apur bat errespetuagatik. Ez dakit zure kasuan arrazoiren bat egon da horren atzean, edo gauza naturala da, lehen aurretik ezineten ezagutzen, eta, horrela jarretu bazen. Beste gauzaren bat atzetik ez dakiz zer. Ez, konstientemente ez zegoen inolako motiborik. Igual, seguraski inkonstientemente egon alda, errespetu bat, igual hasieran de, ai ama, igual egon alda. Eta hautzen azazu niri agian. Ez, hautzen azazu ez. Baina igual zen ez ezagutu ginela Zinebin, bai, Zinebin. Guk laburmetrai bat aurkeztu genula, eta zuk etorri zinen da txani naiz, eta bazen puntua, ostras, txani da, de repente da, bere personajea dauka hemen, eta hemen egon berda, ez? Eta ni egin nion eskaner bat, como... Claro, es que, a ver, darreman kurioso bat. Agian ez zuen zure filma saritu eta horregatik ezen nion ditu. Ez baina, jo, eta oso polita izan zen, elkar aurkitze hori. Baina, bueno, nik uste biak arela igual pixkat katu zentzu hortan, ez? Indugula biak bakoitzak gure ardurak hartu ditugula, eta egin dugula bide, eta gero aurkitu garela. Hola izan da, bai. Txani, aipatu duzu ez, David Pérez Añudorekin harreman ona egin duzula, baina gehien bat txirrindularitzaren inguruan. Bai. Nolakoa da harreman bat zinemagile eta idazle baten artean, ez duzuenean hitz egiten elkarrekin lantzen ari zareten proiektuari buruz? Ez, hori, izpide Mikel Landa batik bat, baina gero ez, ja, serio. Eske gauza asko aman komunean dauzkago, ez dakit nolakoak izango diren beste zinemagileak, ezagutzen du batzu baino ez gehiegi, baina da, bide asko irakurtzen du, nire ere zinema gustatzen zait, orduan, bueno, proiektuei buruz, etorkizunari begira ere, ez dakit, oso naturala, egia esan, oso divertigarria, osea, oso aberasgarria ere, bai. Ez que David oso, erreza da berarekin. Bai, oso gertuko da. Eta zuzendari moduan, zure kameo horretan, zin moduz? Nire kameo, jode, gaizkiz, eta eske ez idan egia esan, osea, nian super urdurik eta keinuak egiten eta hori, edo keinuak ez egiten, hobeto esan da, eta nire naiz nahiko flamenko horrela, eta super keskatuta eta gero, hori, nintzen, duen ere, klaro, nire urpegia ikusi. Alde horretatik oso gaizki. Alde horretatik. Beste guztia gota. David, cabrón. Hori kenduta. Eta, miren, hemen, Arakaldon zaudenez, ez dakizu hemen laudioarrak, oso laudioarrak direla. Kofradia daukagu duela hainbat mende. Eta grabatu zenituzten esena batzuk laudion, eta gero ez dira gertu, ze galdu dute laudio arpetoek. Hori horrela, gaina, eman genuen turre bat, zehon ginen soinu bat ateatzen goatzenaz, kristona, holako ventiladore batzukin, 3 orduko errodajea zegon, eta erori izan igual ia pelikularen erdia, zeren montajearen momentuan azkenan da beste sorkuntza prozesu bat, eta estena asko kanpoan gelditu ziren, eta laudio kanpoan gelditu zen. Osea, ariman hortxe dago, baina egia da Gernika batek errepresentatzen duela laudioaren arima, baina bai, kanpoan gelditu zen. Bueno, biak ez daukate alde zaharrik, orduan... Antzekotasunen bat. Azken horreko galdera, bientzat, zinemaldian egon zarete, filmak izan du proiekzio publikoa izan du. Zuen uste zein izango da filmak zuen ibilbide profesionaletan izango duen eragina? Adibidez, Txaniren kasuan, zuk beste disiplina bat lantzen duzu, baina ez dakite pentsatu duzun, auskalo, agian hau ohitura bilakatzen den, nire filmak eramaten dituzten pantailara, eta gero topatzen ditut nire ideiak baino behagoak diren esena batzuk, serio orain ere bai, nik ez dut uste idazleok idatzi behar dugula zinemari begira, hau esan dute ja maiz. Osea, Arkaizkanok esaten du, deberíamos aspirar a ser inadaptables, idazleok, Orduan gu geure lana egin behar dugu, eta zinemak bere lana, eta nor bere lekuan, eta literatura da gauza bat, eta zinema beste bat. Batxutan, elkartzen dira, eta normalean ez. Orduan niri, lagunak, miren ezagutzea David, eskarmentu oso polita izan da, oso aberasgarria, gian bizibilidade gehiago ere eman dit pelikula, eta ez dakit, etorkizunari begiratzean asko kostatzen zait.
Eta miren, zure kasuan, aipatu duzu ez, lehen nolan lan sakona, zuretzat filma osoa, Bai. zer espero duzu? Ba, espero, netzako dana da, hola, izan dela hazi polit bat, esperientzia horren ederra izan da, bere horretan, uste dut dela, ba, ez dakit, oso harro nagon lan bat bidean, da beti, uste dut onerako dela beti hori. Dena delakoa dela, edo ez dela, o lo que sea, onerako dela. Baina zuretzat adibidez erronka bat zen, holako proiektu bat hartzea, eta zure buruari, ez, erakustea, hartu dezaket filme bat, guztia niretzat. Bilu, nik uste dut dela, erronka da, baina nera berean erronkak jartzen gaituzte, ez? Osea, como que motibatzen gaituzte, o nos ponen, ez? Eta orduan zentzu hortan, bazan erronka, baina nera berean gogoz heldu diot, osea, sentitzen nun, etzala ez dara gauzat, osea, posibleko etonekin. Osea, ez dakit, humildasunetik diot, baina azkenean da, bueno, helduko diogu, ze ofizio badaukagu, eta ofiziotikan, eta elkarlanean zuzendariarekin, eta taldekidekin, ba, ikusten duzu, egin ahal duzula, egiten duzula, lan polita ateratzen dela, eta, ba, primeran, hola, hazi polit bat, bai. Markatu aitor, mirenek ezin du esan, baina ni bai, izan ditu kritika batzuk, kuskuseatu mesedez interneten, egunkari guztia de todos los colores, bai, positiboa izan da, bai. Izan da, eta merezita, super merezita, baina asko alaitu gaitu, eta itzingo du pluralean, David Ganpentzetan, Olmo Figueredo, ekoizlea, Irusoingo jendeare bai, Sagardoi, eneko edo Ander beti nazten. Ander da ekoizlea. Eta eta guztio gaude superarro miren egin duen lanaz. Eta polita, bai. Zan da, hau betez, eske kritika dira super onak. Bai, egia esan oso ondo atea da. Sartzen zea abentura batean, eta sekula ez dakizu bernola bukatuko den historia, eta ze ondo atea dela, hasi hazi polita utzi debor. Eta ez haizu heldu beste eskaitzaren bat, ikusita ez? Jarraitzen dugu, igual, orain rodatzen ari nahi, justo orduinan ari dira rodatzen, Mas Palomas pelikula, eta horregun batzu ditut, da, hor txegoaz. Bai sentitzen dut onerako izan dela. Igual bai, ez da nola esaten dela, baina onerako izan dela, eta badagoela, igual rekonozimendu puntotxo bat gehiago, ze ondo, oso ondo. Oso ondo iruditzen zaila. Nire azken galdera, gero, pasako diegu mikroa, publikoako kidei, zerbait galdetu nahi duten, baina amaitzaren nire aldetik, zer da gehien esan dizuetena filmari buruz? Bai idazlari, zein protagonistari? Ba, niri, gehien komentatu didatena da zein ondo dagoen miren, hori izan da, el mantra, eta gero nor bere begiradaz, eta pelikula ere berezia da, eta nor bere irakurketak egiten ditu. Baina, bai, agian mirenena, eta agertzen da pelikulan abesti bat, petarda pop, baina zoragarria da. Esta noche izena du, ez? Bai, eta miren egiten du koreo bat, eta horri buruz ere hitz egin didaten nahikotxo. Gero hitz egin didaten nahi baita ere askotan, esaten diate, zenbat gai batzen dituen pelikula honek, gai asko batzen ditu pelikula honek, eta egia da puntu asko ukitzen ditula desberdinak. Zeren dago mundo intimoenetik, ikusten dugu personajea bizidan gizarte bat, non bera testigua dan ere bai, eta gizarte horretan hainbat gauza gertatzen dira, eta oso interesgarria da, bai Txanik eta bai Davidek nola planteatu duten hori guztia. Ze guk askotan, oin ja me voy porque tenías, baina igual azken erromantiko bat esan izan digute. Zer da, pelikula romantiko bat, maitasun erromantikoari buruz, ez da hori. Ez da hori. Eta orduan erromantizismoaren kontzeptua, nola egiten duen oihartzuna pelikulan zehar, oso interesgarria da, atzera begiratze hori, nola hainbat gaiek egiten duten bat, eta Davidek askotan dio, eta zuk ere, ez da gai askok egiten dute bat, eta ez da soluzionatze aldera baizik, eta erakutsi egiten dira gaur eguneko gauzak, galderak uzten dira idean, ez datoz inorra adoktrinatzera baizik, eta zapore hori ustera, eta hausnarketa horiek ustera. Orduan, nik uste dut, konplejidade hori, gaien bateratze hori ere askotan aipatu izan didate,
de lo micro a lo macro bezala asko dauka hori, ez? Resonando denbora guztian. Bai. Ondo, orain ez dakit publikoak galderaren bat egin nahi du, 8 arte daukagu, ez dakit Xabi zenbat denbora daukagu. Vale, norbaitek galderaren bat egin nahi badu, pasako dugu mikroa oraintxe. Eta egin zuen galdera. Pelikula ikusi dezute zuek? Bai, bale. Azkeneko hastia dakazute iaia, así que dena zinemara, Obligatuta. Amurrion dago? Bira. Asteburu hontan. Bale. Igande eta astelen. 3.50. Agian, 6. aldiz. Hain merkaitzen. Ni ya ez. Gelditxu berdez bizi joanekin, porque no puede ser ya. Ya está. Zergatik izenburua edo. Badauka zer ikusirik romantizismoarekin, baina normalean romantizismoarekin edo romantizismoa aipatzen dugunean pentsatzen dugu maitasunean. Eta romantizismoa ere da korrente filosofiko bat, originaltasuna aldarrikatzen duena, pertsona bakoitza dela berezia, hori alde batetik. Eta gero beste aldetik nonbait Irune eta Iker beste pertsonai bat, eta Miguel Maria gertzen dena. Dira ere, como los últimos que se quedan da, mundu bati adio bat, novela da hori ere bai, eta dira pizka bat, ez dakit, la resistencia edo pertsonai horiek. Hori ere, zentzu horretan ere, romantiko, ikuspuntu romantikoa izan aldu. Azken momentura arte gelditzen dira, gero, dago abesti bat Kike Gonzalezen abeslariak abesten duena, eta ere, asko gustatzen zait, eta neukan buruan, eta besti horrek bertso bat dauka eta esaten du hause. 6:35 de la mañana, los últimos románticos acaban acostándose con cualquiera. Eta ere zen, como pizka bat, nora bide oso zuzenean ez daukasunean ere, horrelako erabakiak ditzakezu, arraroak edo. Eta Irune dago, muga batean, azkenean ematen du aurrera edo ematen du eta ni pentsatzen dut eta badakit ni aurrera egingo duela, baina bolada horretan hori adio esan behar du, bere burua zaindu ere bai, ez duela egiten eta horregatik horregatik dira los últimos románticos. Nik amaitzeko nahi baduzue. Atera da hemen Eban Asarre, atera da koreografiarena. Zenbat ordu eman dituzu koreografia prestatzen? Asko ez, Ni egia oso zalian azera gorputzak lan egiteari, azkenan antzerkitik gatoz, eta koreografia bat agertzen da pelikulan ikusi duzuen ontzat, eta nik uste dut koreografiaren arira, beste gauzaten antzengo izut orain, baina oso polita dela baitaren nola pelikulan zeharko landu genuen Irunerekin, bere gorputzarekin ere zeharreman duen lantzerako orduan. Eta horren oso polita zen, adibidez, hasiera batean Irunek bulto bat aurkitzen du bere bularrean, ez? Mediku prozesu bateri aurre egiten dio. Eta ikusten dugu pertsonaiak hasiera batean bere gorputzarekin ia harremanik ez duela, ze momentu batean igual bularretako kentzen du eta hile bat aurkitzen du, igual sekula ikusi ez duen hile bat, eta momentu hortan ari da resolbitzen egoera, ez? Orduan, da, berak pelikulak aurrera egin ahala, bere gorputzarekin duen harremana handiagotuz doa, zentzu batean. Eta hor koreografiarekin ere hori gertatzen da. Ikusten dugu nola hasiera batean, berak oso zalea da Eban Asarreren VH batetara, bideo batetara, eta berak mugitzeko modua, berak dantza egiteko modua hori da, ez? Mugimendu pekuliar hoiekin. Eta dabil bere bizilagunarekin saiatzen beste mundu bat konkistatzen mugimenduarekin, baina bera hor dabil, bere burua, bere eskuak, hortan, ez? Eta izatzen oso ederra sortzea koreografia bat Eban Asarreren mugimendu horiek hartuta, eta gero estena hori egitea ere bai, ze oso estena ederra da, biok asko maite duguna, eta zentzu handia daukana baita ere pelikulan. Ja, Eban Asarre aipatzea bai dela Los Últimos Románticos. Hori bai da Los Últimos Románticos. Era bat. Eta esena hori nola, dinot, gidoi berrian sortu zen, zuk lagundu zenuen, nola... Estena horri, Davidek beldurra handia zion, zeren berak beti zegoen, lantzen zituen 10.000 gauza, eta hori ez genuen sekula lantzen dari, landuko dugu koreografia momentu batian, eta berak esaten du, yo lo iba dejando hasta el final, bazpare, etzekielako nola abordatu, ez? Agian berak fizikoki ez da... Igual ez da bila sentitzen,
baina, bueno, gero izango da, uste duena, baino gehiago, ez? Eta baino gero ez zan zaila izan, zenetzako ez da material zail bat gorputzarekin lan egitea, orduan, atera zan nahiko erraz. Eta oso ondo dago filmatuta gainera. Oso polita, bai. Izan genuen, nahiko ordu izan genituen hori lantzeko, egon ginean Bilboko, justo hor partekatu dute zurekin, nola da? El Jardín Secreto, Pabellón 6, bueno, Zorroz aurren. Bai. Eta hor egon ginean, figurazioarekin lanean, oso gustora, bai. Gerto, bueno, mil esker, publikoari. Eta mil esker bereziki zuei, ze agenda topera daukazu egun hauetan, eta ordu bete bat ateratzea agenda horretan bada lana, eta are gehiago guri egitea tardetxa hori, orduan mil esker gurekin egoteagatik, eta... Gogotxetorri gara, oso gogotxetorri gara, bai. Mil esker. Eskerrik asko.